frankismoaren aurrean, modu autogestionatuan antolatzen diren Lizarrako txosnek duten babesa gure herrian. Elkartasuna adierazi nahi diogu ere, UPN-eren inpoksaketak jasan dituen Labota Peñari. Dirua bideratzeko monopolioa dauka, baimenak eman eta kentzekoa, ordutegiak zehaztekoa, polizia bere zerbitzura. Baina ez da ahal guztiduna. Bere nahien kontra, jai herrikoi batzuen alde dugunon konpromisoa asko zindartsuagoa da. Antolatuta eta borrokarako prest bagaude, dena lortu dezakogu. Ez digute inoiz ezer oparitu. Horregatik, guk ez dugu amore emango. Eta ziur gaude, aurrera begira, egoerari buelta emango diogula. Gu guztion inplikazioari esker. Txosnak ez ditu alderdi politiko baten, sektarismoak geldituko. Aurreko jaietan, kutsune nabaria sentituko dugu gehienok. Jaien zati handi bat, zapuzto digute UPN-ek eta PSN-ek justifikatu eta babestu egiten ditu UPN-eren erabakiak. Baina partida ez da hemen bukatu. UPN-ek txosnak desagarraraztea nahi badu ere, ez du lortuko. Gaurko manifestazioak erakusten du, urrengo urteetan txosnak berreskuratzeko gaitasuna daukagula. Txosnetako egitaragua bertan behera utzi badugu ere, txosnen presentzia inoiz baino handiagoa izango da aurtengo jaietan. Argi utzi nahi dugu, txosnarik ez badago, ez gaituzte gu bakarrik izoratuko. Lizarrako jaiak orokorrean ez dira normaltasunez pasako. Eta gaurko manifestazioa da honen adibide. Guztion ahotan dabil txosnarik badago zer egingo dugun jaietan. Nora joango garen. Aurtengo jaietan garrantzitsua dena edozein lekutan txosnen aldeko aldarriak egotea da. UPN-ek ez ditzala errepikatu nahi txosnarik gabeko jai batzuk. Udaletxearen hipokresiari ez! Gora Lizarrako txosnak!